Aspaldiko partez, postre iritsi gara. Basan garaia. Oin esan duzu, Katza. Jo, Katza, ateraz. Izetako ez Katza, ez gaia. Gatza? Ekuste... Ez aipat, ja... Zensuratuko dugu ja Gatzaren asunta, bestela. Botako dugu nik, azpixat. Pejia, bestela. Azukrea dugu, bezala. Baina azukrik ez daukagu. Pena. Gatzarun. Txokolate eta gaztaz beteriko torradak. Torrada dituko dio, baina, bueno, ez da torrada. Azkenean, torrada bakizu edala ogia esnetan da bustita, eta arrautzetik pasa, guk hori den askartu dengo. Hemen dago txokolate beltza eta txuria. Hau izango da, apaintzeko bakarrik. Mikroin labean sartuko dut, gutxi gora bera... Hemen izaten da, mikroin labean sartzen duzunean txokolatea urtutzen, beti komeni da indar erdian, eta asko jota minutu bateko, 30, 50 segunduko golpeak ematen. Atera, mugitu, atera, zerra egiten da, bestela. Txokolatea oso erretzen da. Gero, hemen bestaldetik. Gaietak? Gaieta hauek. Ningitut? Bai, txikitu, gutxi gora ateratzea, baina ez oso, nahi dut esan, txikitu hori bat, pare bat hor, eta pusketa nahi ditut, ez fin-fin-finak, olako pusketak ikusteko. Vale. Kaskaraz puskatu batzuk eta ero hemen bota. Vale. Ez oso txikiak, ez oso, irina bezalez geratzeko. Vale. Eta hemen, laguntzen bai azu, labarrautza txikitzen, mesedez. Eta gero izango dana, botako dugu hemen, labarrautza. Pizka gexo. Pizka gexo, pena. Bai. Labarrautza, un utzi azalak, hor bertan. 230 mililitro esnia, gero kanela, biko jarakada eder, kanela bildurga botako dugu. Vainilla badokazue, hau estraktua da, 1, 2, 3. Eta ez badokazulakoa, azukre vainilla duna saltzen dute baita, horrekin inalda. Nik txokolatea nola duen behiratuko dut. Oitxu pixkat. Apaiolat. Oitxu pixkat. Eta horri moduna da, arrautza eta hemen esnia gehituko diogu. Eta hemen gure tostada hauek bustingo ditugu. Gero gurina jarriko dut hor. Puskatutako, hemen bustitako tostada hauek gaietan pixkat hemen igurtzingo ditugu. Zer busketa ditugu? Bestia asko txikitzea eta jarri ingot. Kari o jam? Kari. Hemen bustiko ditugu, eta hor gurin pixka jarriko dugu, eta gorritu ingo ditugu bakarrik. Eta gero alde baten, hemen daukat kakao krema bat, eta hemen, nola da? Hau, jode. Mascarponea, hori da. Tiramisu egiteko erabiltzen da gazta. Alde bat untatuko du batekin, eta bestia besteakin. Eta, bueno, ikusiko zu, ez da ateatzen da. Itxura ona, ez? Itxura, zaporea dira, lehenean kuadriakoekin egin nuen, eta egia esan... Karria. Zure kuadriakoak zurekin... Gizendu egin dira. Ez, beraie bai, beraien emazteak ez. Lerden zeuden, oin zurekin behira nola daren, eta... Ez ditu, ez egia esan gutxi ditu, eskerrak. Farillak eta hori. Baina, egiten duena, nik gustatzen egitea. Jutea. Hola nahikoa. Bai, pixkata, oin berriro sartuko du, jarri hor, nahi oso bainean. Ni egia esan, kozinatzea, ez ditu gezurek esan, gustatzen zait. Baina, nire kuadriakoekin, nahiko klasikoa dira. Bai, txuleta. Txuleta, gaina bereiek ez daude bi, diela bereiek klorofilari alergia dioten. Benetan diote, asmatu ditu. Asmatu ditu. Horrek, atatzen duzu lechuga, ensalada, eta haizu nik klorofilari alergia diote, ezin dut plato. Atea txuleta eta listo, ez? Atea txuleta, eta gaina bereiek ez dute, ez, azkenean, beia zer da. Belarra, beiak zer jaten du. Belarra jaten du, orduan beia zer ez egina dago. Kontuz. Bai. Hemen tortzen dien inoiz batzutan menu barazki jaldea eta egiten dukena. Claro, veganoak eta... Olakoak eta neko adriakoekin horiekin jai daukate. Baina, bueno, haizu, gauzak argi, ez? Bai, bakoitza beria. Bakoitza beria. A ber, txokolatia nola dagoen. Beste, 10 segundu... Beste 10 segundu sartuko izkiot. Eta ero bere beroakin nik uste dut hori urtuko da. Eta hemen, gurin pixka botako du.
Jas. Eta... Joe. Nik kuadriako galletako egin nion, baina uste, galletakin hobetu ingo dut nik uste dut errezeta. Gurina, nik uste dut. Abixatu barko iguzu, olako afariak ite dituzuena? Bai. Hola, behin jatez dituzten barazkia, gu jango ditugu. Tratu bat ingo, Baina ez kontzertu gunetan. Kontzertu gunetan. Ondoren, joan barna, zure emateko, eta zeiten zu, bakarrik afaltzen zu gero? Nik edaten dut edari magiko bat. Izaten da, sagardo baso batean izotzakin, eta izaten da arron pixkat, Coca-Colakin. Bai, Eta, batzutan limoi pixkate bai... Arrona, Coca-Cola. Batzutan limoi pixkate bai... Nire kuadriako batek, lenguan, imaz, bera egia esan nahiko beti izan da holan oso azkarra, eta... Da, hola, ez da izo, zientifiko txoru hori, hori hobetu bindu. Hartu zuen, eta gominolak hartu zituen, ez da izo nola dauden gominola batzuk Coca-Cola botella bat bezalakoak, eta Coca-Cola zaporea dukatela. Horiek taper batean sartu zituen. Taper horri, gero, Coca-Cola pixka bota zion, eta botella bat erron. Gominolak txupatu egiten dute hori dena, eta gero egiten zuen hartu eta jan egiten zuen. Txupito ezela? Hori da. Eta hori... Hola, igual hartu behar ditu. Eta gero zen mozkortzen da horrekin? Bai, baina hori berak ometu inzuen, ze reseta originala, ez da egitago telebistan esan aldan, aurra badode, mesedez tapatu belarriak, zan gominolak, gero Red Bull lata bat, eta Jägermeister. Hori esan originala, batekin zuela. Hori inda gero, ez dut jakin naiz, hori izan barra bomba bat, hori osasunantzako ona ez dela, seguro. Seguro, ez. Seguro. Baina, kominoan igual pratik, Afaldo ondo. Zerrik eta aldekidekin da afaldo ondo. Nik uste hori aukera no. Ke badu ohitura batzuk ja aldatzeko osasuna eta gero... Bai, Eta bukatzen juten garen. Hori zemuz da, bai, Bai. Bale, orduan izango da oin. A ber, jauzingo dut pixka dena, ze ez dela... Eta koplakin geratzen zeten, zen edo danei, plater bat, eta hemen. Honi, alde baten, esan dakoa. Txokolatea, o kakao, olako krema bat. Hau da bomba relojeria, Hau da, nola zan, hori telefono mugikorra bat lehertzen zena. Bai. Eiteko moduan anuntzio hori. Samsung bat zan, zakitzen zan. Bai, marka esan nahi, ja betxo esan zuen. Telebistare ezin da markarik esan. Azio guztiak jetxi dira marka horretako, ja. Guk hemen aipatu eta ja 20.000 langile utzi itxuz langabe. Lasi basaude. Ez, pitido bajarri hor, eta ja, listo. Hori da. Pi... Datu azkeneko N-aren gatik, eta orain, hau... Hori bai enula espero, ja. Horrela... Akian bat jarriko zen hemen bota. Hola. Eta orain... Goiarakin... Ingo da... Hoi gutxi balitzia. Hori da, behin... Ez da, bada hori ez, ja... Behin galduta errekara itzulita izango zen. Holako zerbait? Holako... Ja, jartzen baina holako egiten, hoeto mointa, listo. Bai, behin... Gaur ingo du pekatua, aste guztian gero holakorik ez du probatuko. Hauei, buelta emango diet. Eta hemen daukazue, hau, honak... Horrela jateko gogoa ematen du. Bai. Da gugea nahiko zigarita zordu duen. Bai, ez hori da. Baina guk eskuekin, ke ba. Bai, goia, gabekatu naiz, hartu bat, eta... Hau... Garbino marko da. Vale. Manatuko, sardezkakin jango, azkenean... Vale, bai. Sardezkakin jan alda, ez dela hori ja gehiagi izango zen. Ea ba. Ze sufrimentuan, eska holan entzun da, edo nok esango luke. Nik, Hau, urrengo kontzertuan salto batzuk gehiago bota. Teklatuan alde batea eta bestea. Listo, dena bea. Kalite.
Oso goxua. Oso goxua. Beretan, Neko areako batek esaten zuen moduen, da hori zen mozkoa. Unegi egona izateko. Unegi egona izateko. Ez du, probatu lako. Ikarri, ja. Bai. Eta ez dugu esan, webgunea, badaukazu webgunea. Norbainek zuen informazio pixka nahi baduzu eta zero. Gainera daukagu webgune berria. Bai, estrenatu genuen duela hilabete batzuk. Eta hori, hola, descargaitan.com. Erresa. Bai. Hor dazkagu kontzertu data, dazkagu albisteak. Dena. Eta baita ere, gauzak erosteko aukera, dakagu denda online bat. Eta bertan, kamiseta diskoak edo erosi nahi badituzue, hor dago aukera. Hauek, begira. Hori da disko bat, hau kotxean noain ineria badauka sartzekoa. Erosi, eta kontzertutara joan, astebukara hontan, bakizu, Oviedo aldean eroan, estudios de Basaudete. Austrialean Oviedo eta larun batean Bigon, así que animatu zaitezte eta hone egin. Eta kozinatu. Hori da. Probatu, hau. Ez, obez. Hau, katxopo osasungarriago dara, bai. Otra, katxopoa ni galesian januen, ulako katxopo batek XXL, ezin izan dukatu. Hori nintzen, euskaldunak ez da izan, jarri ziaten maian, katxopoa begiratu zian begita esan zian. Txigito, bitako bat ez da hemen bizirik ateako. Berak irabazitzian. Bai, Bai, porkao.